Itxetan ere badaukagu Birolen teorema, eta honek duen adierazpena ondorengoa da. Hau da, baldin eta berriro egoera iraunkor bat badugu, orduan egoera iraunkorra badugu, berak duen adierazpena ondorengoa dugu, barkatu, kasu honetan X ez irudimintxoetan ari garenez, orduan R vektorea daukagu hemen. Banangarria dugu, alde batetik daukagu Hamilton-Darren autofuntzioa R menpekoa dana, eta gero bestaldetik denboraren ekarpena ematen duena. Bueno, egoera geldikor horretan kalkulautako teren batez bestekoa, egoera geldikor horretan batez bestekoa, da berdin bat biren R vektorea biderkaura eskalarra energia potentzialaren gradientearen batez bestekoa egoera horretan kalkulatuta. Orduan badago pixka bat aldaketa bat ikusten duzuenez, beste osagaien ekarpena agertzen dalako, eta baita hause jar dezakegu, kontutan hartzen badugu zein den energia potentziala eta indarren arteko erlazioa, R vektorea biderkaura eskalarra F-ren batez bestekoa. Hause jarriko dute hobeto, ez dalako ikertzen, hause dugu R vektorearen eragilea dugu hemen. R vektoreri dagokion eragilea biderkaura eskalarra F. Hau da, daukagun bidealaren teorema. Hau da, funtsean, ikusten baduzu, hementxe bakarrik X osagai bat kontutan hartzen badugu, nola ez, berreskuratzen dugu dimentsio bakar batean lortutakoa. Eta honen frogarako, berriro, oinarritu behar gara, frogaiteko era da berdin-berdina. Oinarritu behar gara, haren batez bestekoaren, denboraren garapenaren ekuazioan, I zati H barra, ikusten zuenez, ekuazio honek ez dauka dimentsioren inolako menpekotasunik, adierazpena berdina da, bider A, eta kasu honetan, klaro, erabiliko dugun A pixka bat diferentea da. Orduan, lehenengo eta behin, aplikatuko dugu hause, bai, ez edozein egoera baterako, baizik eta egoera geldikorrarako, eta gero erabiliko dugun A eragilea honen froga egiteko, zera izango dugu? R posizio vektorearen eragilea biderkaura eskalarra P vektorearen eragilea gehi honen simetrizatua, ez da? Hermitiko izateko, bestela, ez da hermitikoa. Zati bi. Orduan, hau ikusten baduzue, egiten badugu honen garapena, honek izango du ekarpen diferenteak, ez? Honek izango X-ekin lotutako ekarpena, X, PX, PX da peren X osagaia bakarrik, ez? Gehi PX-X, hori da dimentsio bakar batean agertzen zana, gero daukagu gauza bera, separatzen nahi dinaz, osagai diferenteekin lotutako ekarpenak I bider PI, ikusten zuenez osagaiak ez dira gurutzatzen, ez? Ez dira PI, eta beste bat izango dugu Z-arekin lotuta. Z eragilea PZ gehi PZ Z. Bueno, eta honen frogarako egin behar du gauza behar. Nik ez ditut jarraituko pausu guztiak, dimentsio bakarrean egindakoarekin zuzenean egin daiteke, ez? Orduan, goratzen baduzue, hortxe egiten genuena, 2 pausetan egiten genuen froga. Lehenengo eta behin, hemen ere gertatzen dana, eta oso arrasa dugu frogatzea, izatez, kontzeptu berdina eta adierazpenen berdina dugu, eta berdin, ateratzen dugun ondorioa, da A eragilearen denboraiko derivatua batez besteko hori egoera iraunkor batean egiten bada, hau 0 da. Orduan, hau 0 bada, eta honetarako hemen jarraitu dezaket dana dimentsio bakar batean egindakoaren arrazonamendu berdina hau ateratzeko, eta baldin eta hause 0 bada, orduan zera. Hementxe daukagun H eta A eragilearen
trukatzaileen batez bestekoa derrigorrez ere 0 izan behar da. Eta orduan, hause da landu inberdana. Bueno, horretarako, pixka bat, alako lerrotxo batzuk egiteko, noen jarraipenara egiteko, nahi baduzue kontutan hartu dezakezue, hemen osagaiak ez direla gurutzatzen. Eta utzi da zue ekarpen honi AX eragilea deitzen, beste urrengo honi deituko diogu AI, osagaiak agertzen direlako bakarrik, eta hirugarren honi deituko diogu AZ. Orduan, hementxe daukagun trukatzailea kasu horretan, ikusten baduzue, ezkaia frogarik ez da egin behar, ikusten baduzue trukatzaile hori lehenengo aztertzen badugu zein den A eta H eta haren arteko trukatzailea, zer esanik ez, hau da H eta AX-en arteko trukatzailea, ze A eragilea da AX gehi AI gehi AZ, ez da? A eragilea batura dugu. Orduan, trukatzaileen propietateak erabiliz, hau, era honetan jarri dezakegu. AI gehi H eta AZ. Orduan, esate baterako, lehenengoa aztertzen badugu, egiten baduzue, hor erraz ikus dezakezue, hemetik ateratzen den trukatzailea, dala berdin, X, dimintxo bakar batean atera genuenaren berdina. Hori ikusten duzu, horren berdina dala, minus, lehen jartzen genuen P karratu. Baina, karo, horintxe jarriko dugu PX karratu ateratzen da. Minus PX karratu, hemen bakari PX agertzen zaigulako, zati M. Era berean egiten badu honekin, hemetik ateratzen zaigu, gauza bera, baina I osagaiarekin. Uberen irekiko derivatua minus PI karratu zati M. Eta gauza bera egiten badugu urrengo honekin, ateratzen zaiguna, da gauza bera, baina Z osagaiarekin. Uberen Z-areko derivatu partziala minus PZ karratu zati M. Hementxe dugu guzti hauen batura agertzen da. Orduan, zuzenean, hementxe daukagun trukatzaile hau, A eta H eta N arteko trukatzailea, lehenengo elkartzen baditugu Uberekin lotutako ekarpenak, daukaguna da X, Uberen X-ekiko derivatua, gehi I, bider Uberen irekiko derivatu partziala, gehi Z, bider Uberen Z-arekiko derivatu partziala. Eta gero daukagu minus, beste ekarpenak, PX karratu, gehi PI karratu, gehi PZ karratu, hementxe jarri behar nituen alako eragileak, ez da? Guztionen eragileak. Eta gauza bera behan. Uberekin eta X-ekin, ez da behar, azken finean, hoiek direlako eragileen adierazpenak. Zati M. Beraz, hau pixka batera laburrean adierazita, hementxe daukaguna, hementxe jardezakegu ondorengo eran. R, biderkaura eskalarra Uberen gradientea. Eta hementxe daukagu, goian daukagu, zati biemera bi aldiz energia zinetikoari dagokion eragilea. Eta goian daukagun bezala, hau nuloa izan behar da, baldin eta, mentze astu zait esatea, baldin eta, baina suposatzen da, daukagun egoera iraunkorra bada. Beraz, ze ateratzen dugu? Ateratzen ari garena da, H eta goian daukagun arabera, H eta haren arteko trukatzaileen batez bestekoa egoera iraunkorren berdina dugu, hementxe egin dugun garapenaren arabera, badaukagu ondorengoa R, biderkaura eskalarra, Uberen gradientea, minus bi aldiz, teren batez bestekoa, eta hau da izan behar da berdin 0. Beraz, horrekin, badaukagu
zein den bidealaren teoremaren adierazpena goian adierazi dugun bezala. Hementxe eragileak, jarriko ditugu ja eragileak eta guzti hori, biderkadura eskalara, baina R-rekin ez da bainolako arazorik eta U-rekin gauza bera. Bueno, hau da daukaguna adierazpena. Eta hementxe dagoen adierazpena, dimentsio bakar batean gertatzen zen bezala, batez ere gertatzen da oso interesantea, daukagun V hori, radiala denean, eta olako adierazpen bat duenean. Ze kasu horretan, hementxe dagoen gradientea, hementxe kartesiarrak erabiltzen ditu, baina guk printzipioz edozein koordenatu erabilitzakegu. Adibidez, koordenatu esferikoak erabilitzakegu. Eta koordenatu esferikoetan daukagun energia potentziala zentrala badau da R eta esferikoa badugu, kasu honetan oso simplea dugu, ze bakarrik R-rekin lotutako ekarpena dugu, hau da, egiten badugu gradientea eta koordenatu esferikoak erabiltzen badugu, hori da berdin, alfa n r n-1 R vektore unitarioa. Eta orduan honekin jarraitzen baduzue, orduan argi dago horrekin biderkadura eskalarra egiterakoan, hauze joaten zaigu. Orduan egiten badugu R koordenatu esferikoetan R vektorea jar dezakegu ondorengo eran. R modulua bider R vektore unitarioa. Orduan adierazten badugu R biderkadura eskalarra gradiente V, baldin eta daukagun energia potentzia simetria esferikoa badu, era honetan geratzen zaigu. Alfa n R berrene. Beraz, gogoratzen baduzue, dimentsio bakar batean genuenaren berdina geratzen zaigu. Hori da berdin, n bider V. Hau azken finean, V bera dugulako. N bider V. Beraz, kasu honetan, geratzen zaigun adierazpena ere, interesantea dugu. Ze geratzen zaiguna da, energia zinetikoa, goian entxeaztu zait jartzea batez bestekoa azpimarratzea egoera geldikorrean egin behar dela, eta mentxe daukagu ere energia zinetikoaren batez bestekoa egoera geldikor batean, dala berdin, bat biren, n bider U-beren batez bestekoa, beraz, berriro, hemen ere gertatzen zaiguna da, energia zinetikoa eta energia potentzialen batez bestekoa zuzenean erlazionatzen direla. Dimentsio bakar batean gertatzen zitzaigun bezala. Eta zer esanik ez, betiko adierazpen hause erabilita, gehi energia potentzialen batez bestekoa egoera geldikor batean, egoera geldikor horri dagokion energia badugu, orduan bi adierazpen hauek lantzen baditugu, orduan metik zuzenean atera dezakegu zein den T energia zinetikoaren balioa eta V-ren batez bestekoaren balioa. Eta horiek, berriro, adierazpen horiek oso erabilikerriak izango ditugu hidrogeno atomoen esate baterako edo helio bat. Beste simetria esferikoa duen sistemetan azpimarratzekoa da honek duen erabiligarritasuna.